Surf teknika eskola ezagutzera etorri gara gaur Hondarribiara, bere antolakuntzan ibiltzen diren Idoia Karrera eta Jon Diez ditugu gurekin gaur, eta hainbat jardueren artean, batez ere mundu guztiare edo jende guztiari surfa eta kirolara hurbiltzea dute helburu nagusia, eta horretarako erran bezala urte guztian zehar egoten dira lanean surf eta padel surfa eskaintzen, eta hori guztia kontatzeko, beraiek biak ditugu hemen gaur gurekin. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo. Egunon ondo, hemen olatuak ikusten, baita ere, gustora. Bai, hemen hurbildu gara itsasora, eta hau da pixko zuen estenatokia, ez? Nolabait errateko, surfa eta padel surfa egiteko. Aipatu dugu zuen klubeko edo eskolako helburu nagusia dela surfa, kirola eta, zehazki surfa eta padel surfa ez, mundu guztia, jende guztiarengana hurbiltzea, ez? Jende guztiak ezagutu dezala surfa eta probatu dezala, ez? Hori da pixkat zuek duzuen helburu nagusia. Lehenik eta behin izatea itsasoak ez, dituen onurak gero eta jakinagoak direla, zientifikoki frogatuak ere, itsasoak daukan itsasoko urak eta naturako ingurune batean kirola egiteak dakartzan onura horiek. Horri gehitzen badiogu talde batean eta kontekstu antolatu batean egitearena, nik uste dute nahiko nabarmen, ez? Eta egitzeko, azkenean baita ere surfaren inguruan edo estereotipo ingurutan, pixkat zenolako perfilak egon dien ikusita, guretzako, hori da, berak esan duen bezala, itsasoak ematen diguna, jende guztiarekin partekatzea, ez? Jende guztia dauka aukera uretan sartzeko, ikasteko, eta, uretako surfa eta padel surfa, beraien bizitzan bizkat. Aisialdian hori erabiltzen baldin badute, horrekin gu pozik gaude. Ez ditugu beti profesional edo kriston surfistak. Hori ez da helburua, baina bai jendeak ikusi ezala aukera oso polita eta terapeutikoa izan daitekela baita ere. Aipatu duzu, kirola praktikatzea ere izan daitekeela terapeutikoa, ez? Laguntzen aldula gauza honitzetan. Egia da surfa eta padel surfa itsasoan egiten den kirola dela, eta batzuetan, bada jendea agian beldurra diola, ez? Itsasora sartzera, eta hori ere, bada nolabaiteko, eragina duena, ez? Jendearengan behin itsasora edo surfa egitera animatzen dela. Ez dakit zerbait berezia lantzen duzuen pertsona horiekin beldurra hori galtzeko edo ikusteko errespetua eduki behar baldin bada ere, ez? Lasai ere praktikatzen alduela surfa itsasoan. Bi gauza nabarmentzen ditut zure galderan, alde batetik kirolarena, ez? Surfa askotan da nahi gabe kirola egiten ari gara, lantzen ari gara gorputzeko gihar gehienak, bai tonizitate aldetik, indar aldetik, oreka, flexibilitatea, hainbat onura ditu zentzu horretan, hori alde batetik, eta beldurrei dagokienez, beti saiatzen gara galdetzen, batek bereziki beldurra duen, edo nola sentitzen den, bai konfiantzazko harreman batetik eta esatea, ez? Momentu batean nola sentitu daitezken, oso garrantzitsua da guk ere neurria hartzeko. Zera monitoreekin daudenean beti gune ziur bat badala, nik uste dut lagungarria izan daitekela laguntza hori eta taldean. Eta askotan ere beldurra partekatzeak berak beldurra txikitzen du, ez? Beldurra lasaitzen du, edo esatea zer diogun beldurra, edo azuk ere, bale, ez? Gauzoiek. Baita ingurunea itsasoa mugitzen ari den gauza bat da, ez? Eta azkenean baita ere gurekiko aldaketa batzuk suertarazten ditu. Ez gaude asfaltoan baizik eta gaude uretan. Gehien bat lortzen duguna, saiatzen gara, lehenik eta segurtasuna ematea jende guztiari, parte hartzen duen guztiari. Gero baita ere, adin ezberdinetan baita ere, beldurrak baita ere ezberdinak dira, ez? Adibidez, gera eskola bat, non adibidez haur txikiekin egiten badugu hasiera batean baita ere bere gurasoen referentzia bilatzen dugu, klasetara etortzen dira baita ere. Baita ere, bere daukaten inseguritate hori edo baita ere atxikimendu hori gurasoekiko hor gaude, ez? Hori da, garrantzitsuena zeren hasiera batean pixka sustoren bat baldin badaukazu, gero ondorio badaude hor, ez? Eta gehien bat gero poblazio guztiarekin, haur nerabe, gazte, helduekin baita ere, azkenean bizitzaren trebetasun guztiak lantzen ditu. Frustrazioa, errespetua,
autoestima, ostras, guzti hori lantzen da itsasoaren bitartez, surfaren bitartez, ez? Eta saiatzen gara gehien bat tratu on bat ematen eta jendeari seguritate bat ematen ikasteko. Hori da. Gune ziur bat izatea, ez? Azken finean, garrantzitsua da. Ederki, aipatu dituzue klaseak, urtea guztian zehar ibiltzen zarete surfa praktikatzen jende desberdinakin, baina baduzue, nolabaiteko akademia bat surfean aritzeko, trebatzeko ez, erakusten duzuen, horren bitarte erakusten duzu ez. Hor, pesatzen dut, urtean zehar edo ikasturtean zehar ibiliko zaretela, maila desberdinekin, aurrelduekin, nola egiten duzue hori? Modalitate desberdinak daude, aipatu dugu surfa eta padel surfa ere egiten da. Nik padel surfan zentratuko naiz, eta igual Jonek azalduko du beto surfarena. Padel surfa maiatzetik aurrera eskolen ikasturte bukaerako irteerak eta horrelako eskaintzak izaten dira. Eta ekainetik aurrera izaten ditugu, hor Hondarribiko hondartzan kontenedore bat izaten dugu, bertan materiala dago, orduan hor alokairua proposatzen da, hondartzan dagoen jendeari, alda aurretikan reserbatu, badaude hainbat eskaintza, eta horre ere udaran zehar udalekuak, eta holako taldeko eskaintzak daude. Eta gero irail arte egoten da kontenedorea, eta hori, iraila bukaeran. Batean normalean ja bukatzen dugu, bai. Hori, gutxi gora bera. Eta gero, padel surfean daude, individualak, bakarka joateko edo gehienez 2 pertsona joateko taula txikiagoak, eta badaude ere taldeko handiak. Eta egia da polita izaten dela, familiak bat animatzen direnean edo taldeetan egiten dutenean, hor elkarlana, badago hor saltxa sortzen da. Gero surfan, azkenean baita ere urtean zehar, daukagu formatu akademia, ez? Eta hor baita ere, bizkat ezberdintzen ditugu nivelak. Dago lehenengo hastapena, gero dago perfekzionamendua, gero dago teknifikazioa. Aurretan erabekin gehien bat, urtean zehar espezifikatzen ditugu 3 nivel. Bizkat teknikamente ikusten ditugunean, nahiz eta 25 etorri itsasora gurekin, surfeatzera, baita ere monitore bakoitza zentratzen da pixka bat nivel bakoitzari. Daude hor 3 nivel. 3 nivelako pasatzerakoan gero ja daudean perfekzionamendua eta teknifikazioa, orduan daude gazte batzuk edo heldu batzuk, non ja daukaten maila guzti hori, eta ja egiten ditugu, esaten dugun bezala, la karta, ez? Igual, kondiziona baldin badode landetan, dago txat nagusi bat, non helduak eta gazteak egon daitezke, eta, konbokatzen dugu klase bat, eta nahi duna apuntatzen da. Orduan, ratioen arabera egiten dugu hori. Bestela, urtean zehar, asteazken ostegun eta larunbat goizetan daukagu formatu akademia gehien bat aurrak eta nerabeak apuntatzen direnak. Urte osoan zehar, hor baita ere nivelak aldatzen dire. Ordan hori da formato bat, hilabetean behin, egiten da konbokatoria eta apuntatzen dena, ja badakigu, asteartean dozkagula hauek, asteazkenan hauek eta ostegunan horiek. Larunbat goizekoan nahiko arrakastatxoak dira, zen azkenean baita ere aisialdiak, kirola eta azkenean 25 pertsona dauzkagu. Gero ja da oporraldietan ja akademia pixkat alde batera uzten dugu, eta kriston demanda dago, eskaera dago udaran. Udaran da, ekainetik abiatuz, uztaila eta abuztua asteko klaseak dira. Jende apuntatzen da, eta hori, taldeka, eta hori, egoten gara udara osoan taldekako astelenetik ostiralera egiten. Gero, baldin badago helduentzako edo beste surfistentzako, baita ere bizkat alakartako klaseak edo partikularrak ere hor daude. Urtean zehar, oraintxe bertan, gaude momentu batean, daukagu akademia, eta baita ere daukagu helduen iniciación de adultos edo hastapena, perfekzionamiento eta teknifikazioa. Hor orduan konbokatzen ari gera, klaseak, eta urtean zehar hori egiten dugu. Basiko oporraldietan ja aldatzen da erabat konfigurazioa, taldekako gauza bat. Nabaritu duzue azken urteetan agian, bai akademia hortara, edo igual gaztetxoak gehiago animatzen direla surf edo padel surf probatzera, eta baita oporraldietan ere, edo taldeka ez, agian lagun artean, zuei deitu egun batean eta probatzeko, edo isialdi formatu horretan ez, oporraldi batzutan
egun batean surfa egitea edo. Nabaritu duzue hori geroz eta gehiago, horrelako dei gehiago jasotzen dituzuela edo jendeak gehiago animatzen dela horrelako kirola probatzera? Nik uste dut, bai jendeak eskuragarriago ikusten duela lehen baino, ez? Lehen zen bazeuden surfistak hola klan bat bezala eta orain ikusten da edozeinek probatu dezakela eta Jonek aipatu duen bezala helburua ez dela surfista profesional bat izatea, baizik eta irristatze horrekin ja nahikoa, ez? Izatea edo uretan sartzearekin, taula batekin, surfaren kasuan eta padel surfaren kasuan gauza bera ezagunagoa egiten ari dela eta jendeak azkenean gauza horiek ahoz aho ez funtzionatzen dute, ezagutzen duaz. Hemen badugu ingurune zoragarri bat deskubritzeko askok ezagutzen ez duguna, horre ez Frailen Hondartza eta Muitz eta ingurune guzti hau eta gero Hendaiara surfe egitera ere ateratzen gara eta azkenean badugu olako ingurune aitzakia da padel surfa ere, baina ingurunea ere bada motivazio handi bat, ez? Baina gero surfean bai egia esan geroz eta adibidez aurretan eraben inskripzioetan geroz eta neska eta emakume gehiago daude. Hori baita ere aipatzeko da, igual 15% izan daiteke mutiak eta besteak emakumeak. Eta gero zure galdera erantzutez, bai dauzkagu geroz eta eskaera gehiago, ez? Adibidez Kataluniatik dozten helduak gainera. Dira helduak eta etorri gara zubia pasatzera eta enkargatzen dituzte klaseak, ez? Bisaio. Ezer jakin gabe. Eta hor lortzen dugun magia da bueltatzen dira. Ez? Horan partikular asko dago, baita ere, kanpokoak eta erreserba egiten dute eta 2-3 egunez egiten diogu klaseak eman. Eta gero baita hemen daukagun perfil hori helduen eta emakumeak eta gure adineko helduak, hori baita ere geroz eta eskaera gehiago dago, ez? Azkenean jasotzen duten tratua eta gero baita ere beraien artean irekitzen duten komunitatea baita ere oso onuragarria delako eta gainera gero juten baldin bagera pixkainak egiten baldin badugu juten zera itxasoa eta jende guztiarekin elkartzen zera, ez? Itxasoa badauka eta Hendaia baita ere bereziki komunitate ikuspegi oso polit bat. Non aurrak, nerabeak, gazteak, gurasoak, helduak hor egoten gara, ez? Eta oso sozializatzeko baita ere gure oso osasungarria da baita ere guretzako. Bai. Ikusi dugu helburu haunitz dituzuela zuen klubean, ez? Ez bakarrik profesional mailako kirolariak eztea, ez? Baizik eta, itsasora hurbiltzea jendea, disfrutatzea hortaz, kirola, inguruneaz, euren arteko harremanaz ere, eta, horren adibide bat da ere, emakumeak ZAS programaren barrenean parte hartu duzuela, Kera elkarteak eta Parean elkarteak sortutako ekimen berezi horren barrenean, hilabetero kirol desberdin bat probatzen zuten emakume talde batek eta tartean surfa ere probatu zuten eta zuekin egon ziren. Beraiekin egon ginean aipatu ziguten beraientzat esperientzia ederra izan zela, pentsatzen dut zuentzat ere, ez? Hor ikusi zenutela, aipatu duzuen guztia landu zenutela beraiekin, ez? Bai, izan zen oso esperientzia aberasgarria, oso energia polita sortu zen, oso motivatuak etorri ziren, pozik ikusi zitzaien, bai batzuek beraien beldurrekin, hitz egin genituen beldurro horiek, lasaitu ginen guztiak, azkenean taldeko, joan ginen padel surfa handietan, taldeko zerbait izan zen, eta oso esperientzia aberasgarria izan zen, bai. Padel surfa egin genuen, zeren baita ere ikusten genuen, nola hasi ez, azkenean baita ere, uralekiko dagoen respetua eta beldurrak hortxe daude. Eta nik uste, inondo atera zela, nik uste gero surfa ere, gero jende asko galdetzen du, irailean egin daiteke surfa? Bai, egin daiteke. Dago proverbio noruego bat esan duena, no existe el mal tiempo sino ropa inadecuada. Hortan, baita ere animatzea hortara, eta nik uste beraiek ikusi zuten giroarekin eta nola sentitu ziren ikusita, seguramente surfare baita ere egin genezakela beraiekin, ez? Baina oso polita izan zen eta hunkigarria baita ere, ez? Beraiek hor sentitzea esparru hori hemen, ordu eta erdi hor egotea itxasoan jendearen artean, kirola egiten, izan zela super esperientzia positiboa, bai.
Ederki eta bukatzeko aipatu duzu ez, edozeinentzat irekia dagoela zuen surf eskola, eta ez dakit, animatzeko jendea pixkat zuengana hurbiltzera, edo inoiz probatu ez duen persona horrek gogoa baldin badu ez, zuekin harremanetan jartzeko eta surfa edo padel surfa probatzeko, zer egin dezake edo zer behar du ez, zuekin hasteko? Sare sozialen bitartez gurekin harremanetan jartzea, Instagramen gaude, telefonoak ere agertzen dira, idatzi, zein gurekin harremanetan jarrita. Gero daukagu webgunea, hor oso ondo espezifikatzen dira zenolako mailak eramaten ditugun, zein den gure eskaintza. Gero nagusia Jaime eta Mikel baita ere beren telefonoa dauzkate eta kudeatzen dituzte reserva guztiak, hau da, informazioa argi eta garbi dago, pixkat hori gura hori izatea da garrantzitsuena eta hortara egokitzen gara, baina animatzen dugu jendea, hori, ez ikustea kirol bat bakarrekan udalako kirol bat bezala, baizik eta urte osoan zer egin daiteken kirol eta ez dakit, esperientzia polita daudela horren inguruan, ez? Parean elkartearekin ere parte hartu genuen igande sasoien. Eta bai izan zen Kolon Paseo lekuan egin zen eskaintza bat, eta hor ez dugu aipatu, baina surf eskeita ere dago. Hori eskeite berezi batzuekin egiten den zera bat, pixka bat surfaren teknika edo erreproduzitzen duena, eta pixka bat eskaintza ere hori ere hor dago. Eta igande sasoien egia esan ere oso esperientzia positibo izan zen, helburua emakumeen eskaintza ikustaraztea izan zen, oso positibo jo genuen, asko hurbildu ziren, emakume aurra asko ere, eta hori aipatzearren hori hortan ere egon ginela. Baina, general animatu dadila edo zertarako. Irristatu pixka bat, bizitatikan hortarako gaude hemen, eta gainera ezkerronez, gainera beti, así que hori da. Ederki, Idoia Jon, mila esker gurekin egoteagatik, hau dena kontatzeagatik, eta guk ere hemendik animatuko dugu jendea zuekin harremanetan jartzera, eta zuekin itsasoaz disfrutatzera. Mila esker aukeragatik.